Ongi etorri, herri irratiko entzule. Bagara beste behin ere, Eusko Ikaskuntzaren izenean, hemen, zuen artean, berriro, gai berri batekin. Nolakoa da Euskal Herriko teknologia, edo nolakoa da Euskal Herriko ekonomia, nola ulertu dezakegu, nola azaldu? Azken finean, zer dira indikadore teknologikoak edo zertarako balio dute, nola lortu, nola ulertu, nola azaldu diogu geure ekonomia. Horretaz ez egingo dizuegu datozen minutuetan, eta horretarako, hoi dugun bezala gure lagunak aurkeztuko dizkizuegu. Noski beraiek jakin badakitelako nola azaldu gure ekonomia, beraiek direlako horretan aditu. Estotik datozkigu, Euskal Ekonomi irakasleak ditugu, biak, Mikel Navarro, kaixo ongi etorri. Kaixo. Eta Arantza Zubiaurre, kaixo ongi etorri. Kaixo. Biak Euskal Ekonomi irakasleak diogu, eta era berean Eusko Ikaskuntzako partaide direnak. Bueno, Mikel, indikadore teknologikoak, izan nahiko teknikoa dirudi, Bai, gaur egun ikusten dugu edo teknologiak hazkundean eragina daukala, enpleguan eragina daukala, lehiakortasunean eragina daukala, eta teknologia zeri baldin badera, hori teknologiaren aurrerapena edo marka nolaiteren neurtu behar dugu, eta hortarako indikadore dauzkagu. Indikadore hauek eguneroko bizimoduan erantzazuk erabiltzen dituzu, erisketak egiteko edo horretarako edo beste mundu bat etazari gara. Beste mundu bat izan daiteke, baina gure barneko mundu bada, hau da, ekonomiak nola dijoan gure erosketetan zer ikusia badu, noski? Beno, ikusten ditute, ekonomiak ere gure egunerokotasunean eragina duela eta horretaz beraz hitz egingo dizuegula. Beno, baina guazen serioago jartzea, guazen Arantza horlako ikuspegi kronologiko bat edo egitea indikadore teknologiko inguruan, ekonomiarekin zer relazio izan duten, izan ere, ekonomizistak hasiera batean ez omen zutelako teknologiaren eta indikadore hauen garrantzia ikusten nonbait, ez dakit zuk bizan jakingo dutu zentzu horretan. Bueno, hasiko naiz esaten historiari begirada bat eman ezkero, teknologia pizkat aparte geratu dela. Nolabait, orain momentu honetan ere oraindik ezagutzen da teknologia kaja beltza bezala, black box. Baina hau ez da beti horrela ikusi, badaude momentu puntual batzuk, pertsona puntual batzuk, teknologiaren eragina argi ikusi dutela ekonomian. Adibidez, ni bi pertsona aipatuko nituzke. Alde batetik Schumpeter eta bestaldetik Solo. Esan behar dugu teknologiaren eragina ekonomian 20. mendera arte ez dela garrantzi bezala ikusi. Adibidez, Schumpeterren obra edo Schumpeterren lanak aztertzerakoan agertzen da liburu bat nolabait markatzen duela, markatzen gaitula. Hau da kapitalismo, sozialismo eta demokrazia. Eta Soloren lanak geroago agertu ziren. 1950 inguru horretan. Eta zer gertatu zen, hasi zen, produktibitatearen eragina ikertzen, eta konturatu ziren zenbait faktore bakarrik kontuan hartuta, ez zela ondo ulertzen ekonomiaren hazkunde hori. Eta nolabait konturatu ziren hazkunde horretan, importantzia garrantzitsua teknologiak duela. Baina ikerketa sakonak ez dira oraintsu arte egin. Eta ekonomiaren barnean teknologiak duen garrantzia, teknologiak duen eragina, azken urteetan aurreratzen ari da. Esango nuke adibidez, orain momentuan dauden kontzeptuak, ulertzen dira askoz gehiago 80. hamarkadan egindako ikerketekin. Eta diferentzia hori zertan ematen da, edo zerratikan orain ikusten da garbiago, non dago diferentzia edo
egoera bi horien arteko desberdintasun nagusia, edo zergatik ematen da hori? Bueno, noski zerbait ezagutu nahi dugunean ikerketak egin behar dira. Eta, bueno, sortu da kezka bat teknologiaren eragina barkatu, nolabait momentu honetan sakontzen joan da. Eta ikerlari lerro bat sortu da azken urte hauetan. Hau da, teoria neoklasiko batetik, teoria evoluzionalista batera pasatu gara. Eta izan da, ikerlariak ikerketetan sakondu egin dutelako. Ez dakit nik lagian zut egiago esplikatuko zenuke. Arantzak esan duen bezala, hasieran teknologia ekonomistak zerbait emana bezala konziatzen genuen. Analisi guztiak, hor guk ezten duen teknologian eraginik, eta hori emanaz etorren faktore edo variable bezala konziatu behar zen. Hori aldatzen hasten da, Bigarren Gerra Mundialen ondoren izugarrizko hazkunde ematen danean eta hori esplikatu behar danean. Eta hori ikusten da, teknologiak ikaragarrizko pisua daukala. Orduan, hori dena esplikatzeko, oso ikuspegi lineala eta mekanikista erabiltzen. Pentsatu zen, zientzian aldetik alako bultza dator, zientzian alako aurrerapenak eman dira, eta gero, enpresariak edo, aplikatu egiten dituzte, erabili egiten dituzte emandako aurrerapen zientifikoiek, eta horrela berrikuntza teknologikoak ematen dira, eta gero difusio teknologikoare edo edakuntza teknologikoa emango da. Orduan, 20. mendearen herrialdean alako ikustegi simple dago. Ondoren, hori ikusi da, ez da beti horrela. Batzutan aldaketa teknologikoa zientzian emandako aurrerapeningatik ematen dela, alako laborategian alako zea bat eskuritu galako, edo material berri bat eskuritu galako, edo batzutan aurrerapen teknologikoa zientziatik datorkigu, baina bestetan errealitatetik edo euskaritik edo besteroetatik edo datorkigu, ezta? Eta orduan ikusten da gauzak ez dira simple, ez dira linealak, baizik eta interkomunikazioa dagoela eta feedback edo feedback asko, retroalimentazio asko, elkar eragin asko, eta orduan garai batean teknologia aurrerapena desarrollatzeko erabilitako konzeptuak eta ikuspegi lineal horretan oinarritutako indikadore teknologikoak osatu behar dira, konturatzen dira ekonomistak. Batez ere, politikoak teknologia horren garapenean eragin behar dutelako. Orduan, ondo ulertu behar dute prozesua, gauzak nola dijoazen ondo ulertu behar dute, gero politika ekonomikoko neurriak hartu alizateko. Hori lotzen da, literaturan ematen ari den aldaketarekin, teoria evoluzionistaren desarrollarekin, Sistema Nacional de Innovación deitzen dien horiekin ere, learning ikasteari buruzko desarrolloekin, eta orduan esan genezake azken 20 urtetan alako boom bat egon dela literaturan, eta literaturaren boom edo garapen edo hazkunde horretan ere indikadore teknologiko berriak ere azaltzen hasi dira. Adibidez, lehen, aipatu dugu Esun Peter. Esun Peterrek egin zuen oso berizketa famatua. Egin zuen, hor daukagu asmakuntza edo inbentzia, izan genezakena, alako zientziaren lerketa batengatik ematen dana, eta orduan momentu batean enpresari batek esaten dugu, hori komerzialki esplotatu dezakegu. Eta aurrerapen, ezagueran emandako aurrerapen hori esplotatu egiten danean, komerzialki esplotatu egiten danean, orduan etortzen da berrikuntza. Berrikuntza egiten duen enpresariak, aberastu egiten da, pilo bat. Aurrena izateagatik, merkatua, zeraintza da, nolaiteko monopolio dauka lehenengo momentuan, ez du inorekin konpetitzen, produktu berria da, edo produktu prozeso berria da, eta orduan aberastu egiten da, pilo bat. Orduan, jendea aberastu egiten dela ikusten duenean, azten da kopiatzen.
Eta teknologia hori bere ganatzen azten da. Eta orduan, iristen gara hirugarren fasera, erakuntza. Beraz, asmakuntza, zientziaren honetik etorri zaigu, gero etorri da berrikuntza, lehenengo esplotazio komertziala, eta hirugarrena erakuntza. Hori oso ikuspegi simplea. Gero, ikusi izan da, besteo kopiatu egiten dutenean, ez dutela kopia mimetiko bat egiten, baizik eta berregokitu egiten dutela, Asian egindako berrikuntza hori, eta beraz, haiek ere berritzen ari direla. Eta ideiak ez datozela bakarrik asmakuntza zientifiko hietatik, baizik eta gauzak egitean ere, konturatzen zera gauzak aldatu behar direla. Horrekin batera oso polita da ikustea zenolako berizketa egiten dan 20. mendaren herrialdean zegoen, teknologiari buruz zegoen ikustia zen, teknologia informazioa da. Eta informazio bezala dana, formalizatu daiteke, estandarizatu daiteke, eta beraz kopiatu daiteke. Nik badaukat material hau egiteko modu bat, hori deskribitzen dut oso ondo, eta zandu ez diokez beste dozegi, eta horrek kopiatu edo erreplikatu egin dezake. Gaur egon, ikuspegi hori, teknologiari buruzko ikuspegi hori, teknologia informazioa ez da onartzen. Gaur egun gehiago konsideratzen da, teknologia ezagutza dela, edo konozimentua dela. Bai, agian Mikel daukagu adibide hon bat, gure lagun Mikel Buesa eta Molerok emana. Orain modan epini da, sukaldaritzako errezetak ematen dira, aldizkaritan, telebistetan, baina nik esan behar dut, ez dakit sukaldaritxarran ezelako ero horregatik diren, baina informazio hori, informazio osoa edukita ere, niri etzaizkita dela ateratzen, artzaki ateratzen zaizkion platerak. Hau da, nik informazio guztia daukat, baina know-howa nola egiten den hori, nola aritu behar nahizen sukaldeak ez dakit. Eta hori, balian berarekin dan egin da, bere ondoan egon da, berak transmititu ditzake gauza horiek. Baina, bakarik irakuliz ez da jasotzen. Bai, gaur egun rezeta piloa daukazu, liburuak barra, merkatuan, informazioa egon badaukazu. Ezagutza ez daukazu. Hortarako, egiten ikasten dezu. Adibide horrek erakusten dugu teknologia ez dela informazioa bakarrik. Hori da. Badela beste... Hori da. Eta orduan, hasiera batean pentsautako prozesu guztiak, teknologia oso gauza formalizatua baldin bada oso ondo babestu zaiteke, patentekin, orduan, hasiera batean zegoen pentsakeran oinarrituta indikadore teknologiko batzuk desarrollatu ziren. Oso famatua eta ustez ia danok noizbait edo aitu izan duguna da ikerketa eta garapena. Eta danok aitu izan dugu, herri honek bere barne produktu gordinaren ez dakit eguneko 1, eguneko 2, eguneko 3, ikerketa eta garapenean gastatzen du. Hori indikadore oso famatua eta oso zabalduta. Patentena ere ordukoa da, patentea zuk ulertzen baldin badezu teknologia informazio bezala, eta konsideratzen baldin badezu, teknologia gizarteri onura ekartzen diziola, eta orduan asmatzaileak babestu behar dezula, berak indako esfortzuak besteok baliatu ez daitezen, patenteak desarrollatzen dira, eta patentei buruzko datuak edo indikadoreak ere, orduan desarrollatzen dira. Garapenean duen eragina ikusita, jendea azten da bilatzen, herri batek zenbat teknologia saltzen duen, pentsatzen zalako, teknologia saldu zitekela, informazioa da ezkero, orduan pagamendu balantzan, zenbat sarrera ditun, teknologiaren salmentagatik, edo zenbat ordainketa ditun, teknologian erosketagatik. Orduan, 3 indikadore horiek bereziki, oso famatu egin ziren, eta gero, apur bat eranduxago beste bat ateratzen, eta hori deitzen da bibliometria. Hau da, herri bateko zientzilariek zenbat artikulo zientifiko argitaratu dituzten. Eta gire indikadore bat da. Bai. Hor behiratzen da, biztanleko, zenbat artikulo zientifiko publikatu dituzten amerikanoek, edo alemaniarrek, edo frantzesek, edo espainiarrek, eta hor badago dato base ikaragarria estatu batuetan, adibidez,
azten gara susmoetik. Hombre, estatu batuetan baldin bada, orduan inglesez. Argitaratzen den artikulua bakarrik konsiatuko dituzte, bai. Ja, sesgo edo, noraiteko sesgo dauka, base horrek, inglesez argitaratzen diren artikuluen alde. Alde hortatik, bueno, pues, Espainiaz, edo euskeraz zanikez, pues, bazertua daude, gai lokalak ere, pues, ez dira iaia kontabilizatzen artikulu zientifiko bezala, pues, adibidez, euskerari buruz, edo gure kulturari buruz, edo bertsolaritzari buruz, pues, noski, artikulu horiek sekula ez dira base horietan egongo. Orduan, 20. mendearen erdialdean zegoen teknologiari buruzko ikuspegi lineal horretan, teknologia, informazio, parekatze horretan oinarrituta, indikadore teknologiko batzuk desarrollatzen dira eta horiek funtzioan horiek ziren ikerketa eta garapena, patenteak, pagamendu balantzaren sarrera eta irtera teknologikoak, eta bibliometria deitzen duguna. Hau da, zenbat artikulu zientifiko argitaratzen diran. Baina, egia da gero horrek ere bere evoluzioa izan duela, eta, bueno, galdera egian izateke jakitea gaur eguneko egoeran, zer aurkitu dezakegun. Zen indikadore teknologiko edo aurki daitezkeen, agian beti ikuspuntua zekiz subjetiboa izango den edo ez, zentzu diran beraien gauza positiboak, beraien gauza negatiboak eranienak ez direnak, nola gaude gaur egunean indikadora hauen inguruan? Aipatu ditugun indikadore kritikoa bat eginez, nik esango nuke adibidez IPIG-ko estatistikak abantaia sakon bat dutela, hau da, luzarotik ari dira garatzen, Hirugarren hamarkadan hasi ziren gutxi gora bera. Orduan, informazioa nahiko homogeneoa da herrialde guztietan, honekin konparazioak egin izazkigu, eta seriak ere luzea dira. Hau da, ikusten da evoluzioa, herri baten evoluzioa. Lehen, adibidez, hitz egin dugu informazioa eta jakintza, informazioa konozimentua teknologiari buruz. Baina teknologiak badu baita ere beste aspektu garrantzitsua bat. Erderaz esaten da, teknologia akumulatiboa dela. Hau da, ezin dezue bat-batean, teknologia munduan sartu eta bat-batean, dirutza bat epin teknologian eta ezin dezu espero diru horrek izugarrizko emaitza sortuko ditula. Enpresak, organizazioak, herrialdeak prozesu bat behar dute ikasteko. Eta jarraituz ikerketa eta garapenaren deskripzioa edo alde honak eta txarra komentatuz, alde txarraizatik nik esango nuke adibidez guretza garrantzitsua dena. Enpresa txikiak ez dira ondo ateratzen estadistika horietan. Bat enpresa horietan berrikuntza, teknologia prozesua, teknologiari buruz begiratuta prozesuak ez dira linealak esaten genuen bezala, eta gainera enpresa horietan aktibitate informalak egoten da. Orduan, estadistikak ez dute jasotzen ondo enpresa txikietan egiten diren ahaleginak adibidez. Agian, lehen ere aipatu duzu, gaztorera egiten den I+D hori edo ikerketa gehi garapen hori nonbait onartuta dagoela gizartean edo jendeak gutxi gora bera ezagutzen duela, eta hori zer da, denbora edo urte desente ja daramazkigulako ekonomiaren munduan indikadori hori erabiltzen edo izan ere, edozein pertsona, entzuten ari den edozein pertsona gai dezatekoa, bai ikerketa gehi garapena ezagutzen dut, eta badakit nik herrialde honek horren beste diru inbertitzen baldin badu horretan zergatik den, eta gutxi gora bera kontestu hori ulertzen da. Zergatik horrekin bai edo besteekin, non dago diferentzia hori? Piskat berriz ere markatu edo definitu beharko nuke, zehaztu beharko nuke berrikuntza teknologikoa zer ulertzen dugun. Berrikuntza teknologikoa bi eratakoa izan daiteke. Bata da produktoko berrikuntza teknologikoa, eta hori da enpresa batek merkatuan produktu berri bat edo produktu hobetu bat jartzen duenean, eta bigarren berrikuntza teknologiko klasea da prozesoko berrikuntza teknologikoa. Zu gauza berdin egiten duzu, baina bestera batera, beste prozesu batekin. Adibidez, lehen, Alto Sornosetan, Bizkaiko Lade garaietan,
altzairua ateratzen zen labe garai batzuetatik, alto zornozetatik, eta gaur egun berriz egiten dute altzairutegi elektriko batekin. Prozesu aldatu da. Beraz, berrikuntza teknologikoa eman da. Bueno, berrikuntza teknologikoa, bai produktokoa, bai prozesukoa, benetan dugun bezala, etorri daiteke zuk ikerketa eta garapena aurrera emateko, diru batzuk sartu dituzu, enpresan, persona batzuk hor departamento bat sortu duzu, edo hor aktivitate edo jarduera batzuk aurrera eman dituzulako. Bueno, hori, errealitate hori, Arantxak esan duen bezala, gehiago ajustatzen da edo bat dator enpresa hundien antolamenduarekin. Baina enpresa txikiekin berrikuntza teknologiko asko egiten da, ia enpresa hundietan aina, baina berrikuntza teknologikoa iturria ez da ikerketa eta garapeneko departamentua. Hortarako jenderik ez dutelako, ez dute strukturarik, ez dute antolamendu egokirik. Ikerketa eta garapena ulertzen da zerbait sistematiko bezala. Ezaguerak ongitzeko, zaiakera, sistematiko bat, eta hori enpresa txikietan ez da noten. Enpresa txikietan askotan berrikuntza teknologikoa dator, bezeroarekin kontaktuan idea bat etorri zaielako, edo gauzak egitean operadorea da ikusi du, hombre, hau horrela egin ordez, bestera batera egingo banu, asko malguago edo flexibleago dira, gauzak aldatzeko, era berean enpresa txikitan askotan produzio prozesuak aldatzeko biderik errezena da makina berri bat erostea. Orduan, berrikuntza teknologikoa aurrera ematen dute, baina ikerketa eta garapenik egin gabe. Orduan, zer gertatzen da? Lehen aipatzen genituen indikadoreak ikerketa eta garapena eta alde batzikan gure realitatean, pentsatu behar duzu Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan bestarren beste, dauden enpresetatik eguneko 95 edo. Ia dena, orduan. Ia danak 20 langile baino gutxiagokoa dira. Orduan, errealitate handi bat, lehengo indikadore horiek bazte guztien digute. Eta beste horren beste ezan genezake, herrialde aurreratu eta zeratuen artean. Herrialde aurreratuetan ikerketa garapena finkatuago dago, baina herrialde atzeratuetan berrikuntza askotan bestera batera ematen da. Ikerketa garapena modu formalizatu batean egin ordez, gehiago egiten da, askotan kopiatzen. Dano kaitu izan dugu, lehen euskaldunak makina erramintako sektorea eta nola egiten zuen aurrerapena. Junferietara, txantxetan zelan betela, makinaren tapa altzatu, behixatu, eta horrengoan etxera etorri, eta hori berriz egitea zuten. Orduan, ikerketa garapeneko estadistikak herrialde atzeratu, eta baita gurea bezalako herrialde garapen ertainiko herrialdetan, ez dira guztitza gokiak. Alderapenak, manual de fraskatien arabera, hau da, OCDek edo euskara zen genezake ELGE, elge izeneko erakunde horren orientazioak jarraituz, badakigu ikerketa garapena zer dan, zehaz meaz. Eta dano, bere estadistiketan horrela islatzen dute. Baina gero, herrialde baten edo sistema baten berrikuntzako sistema nolakoa da ulertzeko motz gelditzen zaigu. Dato bada, kontuan hartzekoa, baina motz gelditzen zaigu. Are gehiago, sektore batzuetatik bestetara ikerketa garapenaren garrantzia aldatzen da. Adibidez, zu baldin bazaude aeronautikan, edo zu baldin bazaude telekomunikazietan, edo farmazian, edo egiten duzu salmentatik diru mordo bat dedikatu behar duzu horretara. Baina zu, ibiltzen baldin bazera zapata gintzan, edo oial gintzan, edo asko diru gutxego gastatuko dezu horretan. Teknologia askotan bestera batetik etorriko zaizulako, beste enpresa bati makineria eroseriozulako eta bar. Alde hortatik Euskal Herrian, ez daukagu puntako sektorerik. Hau da, ikerketa garapena eskatzen duten sektorerik. Aeronautika, telekomunikazioak eta farmazia horiek, Euskal Herrian ez dute pisurik. Geroxeago, sartuko gara gai hortan, baina
hemen gehien bat daukago, igual makineria, teknologi ertaineko sektoreak. Orduan, ja, alderapenak ez dira guztiz egokiak. Bueno, bari gara, Mikel Arantzari gara, indikadore teknologiko hauek apur bat gehiago ezagutzen, leheno zuk aipatu duzu black box edo kaxa beltza eta pizkat badirudia bere mistikoa dela, zergatikan bere garaian Schumpeter eta Solok usatu zuten, zergatikan ez, nondik andora dijoan, orduan musika, olako musika mistiko bati tartetxoa utziko genioke eta bere hasi gaude berriro den. Leheno ari gara piztonaka gure ekonomia, gure indikadore teknologiko horiek ezagutzen, ikerketa eta garapena aipatu dugu, gaur egungo indikadore bat bezala, bere aldonak, bere akats txiki horiek ere aipatu ditugu, zinbest indikadore agian nabarmendu genitzake, Arantxa, hola labur esan da eta orokorrean. Bai, labur esan da, aipatuko nituzke patenteak, lehen ere aipatu dugun bezala. Patenteak, niretzat, patenten alde hobena, hau da, patenteak emaitzak ematen digute. Orain arte ikerketa eta garapenak aritu garenean, ikusten denun zer sartzen zen sistema, baina patenteak dira emaitza batzuk. Zer gertatzen da? Problema ditula baita ere. Problema bat, enpresa guztiak ez dute protentzio berdina patentatzeko. Herrialde guztiak ere, sektore guztiak ere, orduan hemen desberdintasuna sortu daitezke. Eta gainera, enpresak askotan ez dira fiatzen. Hau da, nolabait esan dezakegu nik emaitza bat baldin badaukat, emaitza hori babesteko patentatu egiten dut, eta horrela nolabait kopian murrizten da. Baina enpresa guztiak, enpresak ez dute konfidantza osoa patentu egiten hori gure ikerketetan behin eta berriro ateratzen da. Eta bueno, Mikel, igual agian balantza teknologikoari buruz baita esan dezakegu. Bai, balantza teknologikoarekin gaur egun daukagun problemeriko handiena da, teknologia gehien bat multinazionalak manejatzen dutela, herri bat bestera, eta hori nahi den tokian deklaratzen dute teknologiak edo askotan teknologiaren ordainketaren bitartez zerga iruzurra edo zerga iezak, eta bueno, gaur egun balantza teknologikoaren datuak ez dira bat ere fidagarriak. Orduan, indikadore horrek bere garrantzi guztia galdu du. Indarra duenak bere gustora ikusten du nahi handi batzen antzera mundu agian ez, eta nahiago duenaren arabera hau hemen ipini hori indikadore horrek indarra gartzen du. Hori gainera Euskal Herriarentzat ezken du. Gu pagamendu balantzarik ez dugulako. Hora registro bat enpresa guztiak hauanetan lehen ebrontzuren bezala deklaratu behar zitunak. Arantzelak eta... Beste bat egiten dena da, zuk esportatu egiten dituzun sektoreak o produktuak zenolako maila teknologikoa duten. Klasifikatzen dituzun sektoreak maila teknologikoen arabera, eta ikustetu, ni teknologia puntako produktuak esportatzen ditut, edo esportatzen ditut teknologia paleko produktuak. Eta zuntzen olako proporzia izan batzuk eta besteak, ez konzutuz, horreatuago nago, edo atzeratuago nago. Edo nire esportazioetan teknologia puntako produktuak goraka dijoaz, edo beheraka dijoaz. Hori, orain erabiltzen aziten indikadore berria da, ez eta oso simple izan. Baina dian, importantenetako bat izango da berrikuntzaren inkesta. Lehen esan dugu, IGIC problema bat zuzitula, besteak beste IGIC esaten digu, zenbat gastatzen dugun ikera eta garapen egiten, baina ez dugu esaten arrakastatxua dan, edo ez dan. Ondo ateratzen dan, ala ez dan. Edo inden aurreapen teknologikoi, komerzialki esplotatu egiten, ala ez. Hori dana gainditzeko berrikuntzari buruzko inkestak desarrollatu dira. Molde edo pentsakera berri hontan oinarrituta. Eta orduan enpresei galdetzen zaie, merkatuan produktu berriak sartu dituzten, edo produktu betuak sartu dituzten, hau da, berrikuntza teknologikoak egin dituzten. Zenbat gastatu duten horretan, eta hau da, hamarkada hontan, 80ko hamarkadan, martxan jarri den inkesta, beraz guztiz berria da, aberatzena da alde konplexuena ere bai, eta jaio berria dan ezkero,
problema hori ditu, serie luzerik ez daukagu, lehen zer gertatzen zen jakiteko, oraindik herri guztietan ez dago guztiz homogeneizatuta, eta orduan askotan oso emaitza arraroak ateratzen zaizkigu, adibidez Euskal Herrian eta Espainian, Europan baino askoz berrikuntza radikalagoak egiten ditugula, oso gauza, garbi dago, hemen galdera formulatu dan bezala, ez da Europan ulertzen dan bezala. Orduan, ez dago guztiz homogeneizatuta, baina hala ere nahiko emaitza interesgarriak ematen hasi da. Baliteke hemen, gaian profano den jende asko entzuten egotea, agian enpresio txikiren bat ere gure artean egotea, uinez bestalde, eta agian berari egokituko litzaioken galdera egitea litzateke ondorengoa, ikerketa eta garapena, pagamendu balantzak, teknologia maila nolakoaren, patenteak, inkestak, eta benetan nire ekonomia edo nire enpresa txiki hori kompetitiboa da, ez da nola jakin dezake berak horren beste garantzia dakate teknologia indikadore hauek enpresaren kompetitibitatearen ikuspuntutik, ez da horren bestelainokoa, segun eta enpresaren ikuspuntua edo sektorea zein den. Hemen bi gauza beriztu berri da. Guk hitzeiten nahi gara herri bati buruzko indikadorei buruz. Edo herri horrek dituen sektore edo enpresei buruzko indikadorei buruz. Eta orduan horrek erakusten digu herri hortan zenolako aurrerapena dagoen. Enpresa bat herri aurreratu batean baldin badago, herri horretan sortzen dien abantailaz ere profitatzen da. Baina enpresara jetxita, beste analisi marko batean sartzen gara. Enpresak egindako analizitan ere agertzen da teknologia faktore klabe bezala. Baina normalean, enpresari txiki batentzat halako alderapenak ez dago iterik. Estadistika makro hauek hartu, gehiago esango diote, haizu, inbertitu behar dut halako herri batean, eta interesan zait herrialde aurreratu izatea. Orduan, halako estadistikei bilatuko die. Baina bere burua txekeatzeko, halako estadistikak eta ez dira erabiltzen. Baina bai dira, herri baten egoera ezaguteko. Hegoaldean, Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan, zein aurkitu ditzakegu, zein indikadore edo zein erakunde daude horretara eramaten gaituztenak, nola dago egoera gaur egun? Datuen aldetik Nafarroan ineren datuetara jo behar dugu. Nafarroan ez dute estadistika erakunde espezialik, edo sortu berria dute, eta ez dute inkesta berezirik. Orduan, ineren datuak hartu behar dituzu eta esplotatu. Inera Instituto Nacional de Estadística, Espainiako Instituto Nacional de Estadística delakoa. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz Eustat desarrollatu zen, eta Eustatek halako hainbat iturritarako datuak ematen ditu. Ikerketa garapeneko estadistika badu, berezkoa. Eta orduan, Euskal Autonomia Erkidegoaz ineren datuak ez ezik, Eustatekoak ere badauzkagu. Eta askotan ez atoz bat. Hain zuzen ere, gure ikerketan agerian begitudan puntu bada, ematen dula, Eustaten estadistikak apur bat hasi baloratu egiten dula Euskal Autonomia Erkidegoan egiten den ikerketa garapeneko gastua. Hasi baloratu egiten dula. Bai. Hainbat enpresa, konsideratu behar dezu, enpresei galdetzen zaiela, ikerketa garapena egiten duten. Baina hortarako, harrapatu behar dituzu ikerketa garapena egiten duten enpresa guztiak. Enpresa batzuk zure gida zerrendatik kanpo egiten baldin badira, azten zera azioa loratzen. Eta Eustaten datuak ineren datuekin alderatuz, azken urtetan atera diren datuak alderatuz, horre ematen du Eustatek apur bat azioa loratu egiten dula hemen egiten den ikerketa garapena. Dena dela, agian estadistika horietan aritza baino, hori izango zen zenolako emaitzak ematen diguten, nola karakterizatu genezaken Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko zientzia eta teknologiari buruzko sistema. Eta hori nola egin daiteke? Adibidez,
lehen aipatu dugu indikadorik famatuena, ikerketa eta garapena, ezta? Bueno, ikerketa eta garapena beti alderatu egiten da barne produktu gordinarekin. Barne produktu gordinak ematen dugu herri baten ekonomiaren tamaina zen nolakoa da. Eta orduan, hori herrialde aurreratuetan, Japonian edo Estatu Batuetan, indikadore hori, ikerketa eta garapena barne produktu gordinaren aldean 3% dago. Suedian eta are gehiago. Europako batasunean atzeratu gabiltza, 2% edo. Espainian orain ez gara 1% iristen. Eta Euskal Autonomi Erkidegoan Espainiaren gainetik gabiltza. 1,2 eta 3, hor gabiltza. Alde hortatik ikusten dugu, oraindik bide luzea daukagula, lehen berezi Europako bataz bestekora iristeko. Eta gero, noski, Estatu Batuen eta Japoniaren mailara iristeko. Horretan zer ikusia dauka, lehen esan bezala, gure ekonomiaren espezializazioa. Estatu Batuetan eta Japonian, puntako sektoreak pisu gehiago dute, edo telekomunikazioa direla, edo konputagailua direla, edo aeronautika dela, edo farmazia, edo... Bueno, hemen sektore horiek ez dute pisurik, Hori kontutan egiko bagin du apur bat hobetuko litzake, gure indikadorea. Baina ala ere, oraindik ikusten dugu, bide luze daukagula besteen maila harrapatzeko. Edozein moduz ere, komeni da esatea, gure egoera asko txarra gozala 80ko markaren hasieran. Hor badaude estimazio batzuk eta orduan eguneko 0,3, 0,4 bien, beraz, ia lau aldiz, handiago da gure oraingo gastuan, termino relatibotan, baina horrelik asko falta zaigu. Horrek erakusten du, zenbat eta gehiago inbertitu eremu honetan, herrialde horrentako hobeagoa dela? Bai, generalean bai. Hombre, beti esan dezakezu, gu inbertitzen ari gara, baina inbertitzen ari gara modu deskoordinatu batean. Izan ere, Mikel, nire galdera, demagun, hemen puntako sektorerik ez bali madugu erabiltzen, eta agian hemen gure teknologiaren berriztapena beste modu betetara baldin badator, edo baten baldin bada, zertarako behar dugu korretan inbertitu, aeronautika ez baldin bagaude sartuta. Izan daitetelako kezka bat sortu daitekena. Bai, hori, hain zuzenare, azkeneko estudioak oso garri usten dute. Kopiatzeko gai izan behar dezu. Konforme. Eta hain zuzen ere, komeni zaizu ikerketa eta garapeneko gastu egitea, hain zuzen ere, ikerketa beste teknologia osteko. Hori oso frogatuta dago. Hain zuzen ere, teknologia gehien erosten duten enpresak eta realeak horiek ere gehien inbertitzen dutenak dira. Hori beraz, komeni zaigu, naiz eta hemen egiten da ikerketa eta garapena, batzutan zalantzan jarri, adore egiten da modu eraginkorrenean, administrazioen artean berdan bezalako koordinazioa dagoen, hemen danok laguntza barra ematen ari dira, hazi diputazioetatik, Eusko Jaurlaritzatik, Espainiako gobernotik, Europako instituzioetatik, eta askotan elkarrekin ondo moldatu gabe, beste horren beste gertatzen da, hor dabil unibertsitatea, bere ikerketa garapena bere ikasa egiten, enpresak beste mundu batetik, zentro teknologikoak horiek igual gehiago dira enpresei, baina zentro teknologikoak unibertsitate eta enpresen arteko zubi lan hori behar bezala egin dabe. Hau da, egiten den gastua, etekin gehiago atera genezaioke, gauzak ondo antolatuta egon ezkero. Orduan, ez genuke datu kuantitatiboan bakarrik gelditu beharko, begiratu beharko genioke bere konposizioari, nola banatzen dan enpresa, unibertsitate eta besteen artean, eta adibidez hori Arantzako ondo aztertu du, gure, Euskal Autonomi Erkidegoko zientzi eta teknologiaren sistemaren ezaugarri importanteenetako da, zentro teknologiko ez duten pisua. Eta alde hortatik gastu osoan enpresek desarrollutako jarduerak duten pisua.
nolako da harreman hori, Arantxa, hemen, Euskadin? Bueno, alde batetik erabat positiboa dela esan behar dugu. Enpresak pentsatzen dute zentro teknologikoekin lan egiteak beraientzat abantaila batzu badituela, baina gure ikerketan nik gogoratzen duzu gauza kurioso bat ateratzen baita ere. Nolabait pentsatu da beti zentro teknologikoak enpresa txikiei teknologia sortzen lagunduko diela. Eta gure datuen arabera, ikusi dugu enpresa handienak direla zentro teknologikoetara joaten direna. Agian da pizkat Mikelek esplikatu duenagatik, beraiek badute teknologia bat, badute ezagura batzuk, eta orduan hobeto aprobetxatzen dituzte kanpoko teknologiak ere. Eta beraz, harreman hori pizkat inkongruente izan da, hasiera baten izan nahian, horrelako zentro teknologikoek enpresa txikiengan eragin handiago izango zutela eta handienek izan dute eragina? Bai, beti pentsatu izan da, enpresa txikiak gauza batzutarako onak dira. Adibidez, enplegua azken aldi honetan enpresa txikietan sortzen ari da, enpresa handietan baino, enplegua gero eta konzentratuago dago enpresa txikietan, hau da, malguago dira, krisia datorrenean hobeto moldatzen dira. Beraz, enpresa txikiak komenigarri dira, baina ahulezi batzu dituzte. Ahulezia dituzte internazionalizatzen mailan, zailago egiten zaie, kanpo merkatutara joatea, ahulezia dituzte finantza lorrean, bankuekin negoziatzea eta beti gaizki hau ingo dute, eta ahulezia dituzte gehien bat ikerrezta garapeneko alorrean. Zaten zan, ez dut eta mainari aparteko departamenturik eta sortzeko. Horren pentsatu zara, hemen irten bidea da asoziazionismoa, eta halako erakunde batzuk enpresa txikita ertain horien mesedean jartzea. Eta ideia horrekin sortu ziren zentro teknologikoak. Hau da, enpresa txikita ertainei mesede egiteko. Pentsatzen zen, enpresa handiak bere kasa ibiltzen bazekitela, eta ordon enpresa txikiei soil behar zitzaiela. Eta realitatea, gure datuetan agertzen dena da, zentro teknologikoak gehien bat enpresa handiekin lan egiten dutela eta ez enpresa txikiekin. Enpresa txikiak egiten dute pixkat baztertuta. Bestalde, kurioso da, Eusko Jaurlaritzak primatu du bere politika teknologikoan laguntzak zentro teknologikoekin lan egiten duten enpresei ematea. Eta ez enpresei ematea zuzenean. Hau da, Eusko Jaurlaritza ez dauka sentido hondirik, enpresa txiki batean ikerketa garapeneko gastua bere kontu egitea, ez du tamaina kritiko hori iristen, eta horren bideratu ditu bere laguntzak, haizu, zentro teknologiko batekin lan egiten bali maizu, subvenzionatuko ditugu hainbeste kontratua. Baina zure kasa egiten bali maizu ikerketa garapeneko gastua, ez. Orduan ez dezu laguntzari. Eta orduan ikusten dugu, ez zuzen ere, enpresa txikita hartailei kendu zaiela askotan, gero zentro teknologikoekin kontratatzeko gaitasuna edo oinarria emango lioken politika bat. Aukera hori. Beraren, gure artean egoera nolakoa da orokorrean, lehen aipatu zute unibertsitatea, aipatu duzute bezalako organismo erakunderi, beraien arteko harremana gaur egun ona da, hobetu daiteke, etorkizunari begira zuek egindako ikerketen arabera zer esan daiteke edo zer ikusten dizute? Alde batetikan unibertsitatei buruzko datuak ustez nahiko gezurrak badia. Horre estimazio batzuk egiten dira. Hau da, Eustatek unibertsitatearen ikerketa zenbaten ditun datuak ditutu. Zenbat irakasle dagoen, pentsatzen da irakasleetatik halako denbora ikerketara dedikatzen dutela. Orduan, egon dira aldaketa metodologiko batzuk, igoz jundira eguneko horiek askotan oinarri gabe, eta nire ustez, ia inork ez du sinisten, hor ateratzen diren datuak egiazko direnik. Orduan, aldatikan horre ongo litzake problema bat. Beste problema bat nik igual unibertsitatean ikusten dena, unibertsitateak enpresei begira ez dala egon. Orduan, ez da lotura ondirik ikusten, eta hori ere Eusko Jaurlaritzaren datuetan eta laguntza publikoko programetan eta ikusten da, unibertsitatea ez dala enpresen programetan edo proiektuetan sartzen. Oso gutxitan.
hirugarren problema bat nik ikusiko nuke, Euskal Autonomia Erkidegoko unibertsitatean zientzia humano eta sozialak pisu handia dutela, eta bestelakoak, zientifikoak esan genitzakena, eta enpresentzat baliagarriagoak direnak, horiek askoz pisu gutxiago. Eta hori ere frogatuta dago, zientzia sozial eta humanoetan gutxiago ikertzen dela bestetan baina. Orduan, hiru problema horiek nik ikusiko nituzke Euskal Autonomi Erkidegoko unibertsitatean, eta Nafarroari buruz ari zerala, eztan beharko genuke, gastua altuago dela, hau da, Nafarroko zientzia eta teknologiari buruzko sisteman unibertsitateak pisu gehiago daukala, pentsatu behar duzu hor publikoa eta opusekoa, hor daudela, baina gero loturak bere produzio sistemarekin eta eskazak dela ere. Alde hortatik, nik ez dakit emango otenioken aprobatua, unibertsitateari Euskal Autonomi Erkidegoko edo Euskal Herriko zientzia eta teknologia buruzko sistema. Horrek esan nahi du, ez ere aprobatua ez diozun ematen arantza, edo bai, edo antzeko iritzia duzu. Bai, antzeko iritzia. Esan nahi du, etorkizunari begira, hobetu beharra dagoela, edo zer egin marko ditzateke, lerro de maila edo ikuspuntu horretatik. Nik pentsatzen dut beti, hobetu daitekela, eta gainera hobetu behar regula. Hor gauza asko daukagu jokuan. Enpresak behar dute teknologia hori. Horrein proiektuak egon daude. Eta Eusko Jaurlaritzaren aldetik adibidez, orain onartu berria dan plan hortan hori potentziatu nahi dute, eta beti literaturan ere behin eta berriz aipatzen da lotze behar hortaz. Nik dena dela, hor nire zalantzat ditut, gaur egun unibertsitateak dituen egituren gatik. Mobilitateagatik. Adibidez, Europako iparraldeko herrialdetan irakasleak enpresetan, irakasleak 2 urtetarako edo igual unibertsitatea utzi eta enpresetara jun eta enpresetatik jendea direktiboak eta unibertsitatara pasa eta bueltatu eta mobilitate hori asko handiago da. Hemen nahiko fosildua dago, unibertsitatea. Hemen Estatu Batuetan doktorautza bukatu duen persona bat ekartzeko ez daukazu tokirik orain, eta askotan katedraduna bera begiratuko du abelitzala ingote dion, eta alako mugikortasunik eta nahiko funtzionalizatua eta burokratizatuta dago unibertsitatea. Eta kanpotik oso zaila da hori mugitzea. Hain zuzen ere, nire iritziz, unibertsitatearen ahuleziengatik eta bestalde Espainian sortuak zuen organismo publiko de investigación guztiak Euskal Herritik kanpo egoteagatik. Zezik adibidez, gehien bat Madrilen dago, baina hemen ezken duen zentrorik eta unibertsitatearen ahuleziagatik eta organismo publiko de investigacionen ez egoteagatik, zentro teknologikoa garatu ziren. Ameriketan, Ipar Ameriketan eta unibertsitateak egiten dituen gauzak, eben beste erakunde batzuk egiten hasi dira. Eta horrek esplikatzen du besteak beste Euskal Herrian ikerketa garapeneko gazteen barruan enpresa sektoriak duen pisua. Zentro teknologikoak hor kokatzen delako, enpresa bezala konsideratzen delako. Eta bukatzen joateko baldin badago, datuaz eta zenbakiak eta ekonomia zari garen, horrelako balante bat egiterik, non kokatuko genuke guk hegoaldea, Hego Euskal Herria, ikuspuntu batik ez bere ekonomia nolakoa da orokorrean. Erdi garatua dagoena, Europaren batazbestearen aipatzen genuen, Europako batazbestea da, iristen zeratzen ari dena, bukatzeko labur. Nire ustez gure ekonomia ikaragarriari daudetzen. 93 aurrera aldaketa handia eman du. Agian ez zain besterik eta garapeneko gaztuaren egunekoan, hori apur bat estankatuta dago, baina berrikuntza ulertu behar da modu zabalean. Eta
hain zuzen ere, gaur egun dauzkagun indikadoreak, bata da berrikuntza teknologikoa, hori ere motz gelditzen ari zaigu, gaur egun ikusten dugu berrikuntza askotan teknologikoa ez ezik organizatibo edo antolamenduzkoa da. Eta alde hortatik horri ikusten dugu enpresen antolaketan edo antolamenduan, aldaketa ikaragarria dela, eta hori somatzen duzu internazionalizatze mailan, hori ikusten duzu kalitate sistemen ezarkuntzan, hori ikusten duzu organigramen gero eta planuagok edo gero eta maila jerarkiko gutxiagorekin, aldaketa ikaragarria handia da, eta alde hortatik distantziak laburtzen ari dira, ziztu bizian, eta ere gehiago, nire ustez enfoke hon batekin, egiten da ikere garapena, ez da egiten hainbeste punta-puntako sektoreak desarrollatzeko, baizik eta gure ekonomian sendo edo garatua dauden sektoreak indartzeko. Gure ikera eta garapena, neurren batean egiten da, makina herramientan, egiten da automobiliari lotutako sektorean, edo egiten da metalurgian bertan, eta hori positiboa da. Ze abantaia kompetitiboak ematen dizkigu, eta abantaia kompetitibo horien isla, gero eta gehiago ikusten ari dira, gure kanpo fluxuetan, gure enpresen internazionalizazioan, eta barretan. Hau da, evoluzioa positiboa da, aldoratik nahiko baikorra naiz. Nik ere ikuspegi positibo bat eman nahi dut. Uste erakundeak interesatua daudela prozesu honetan, baina bazipat enpresak ari dira konturatzen beraientzat oso garrantzitsua dela teknologian aurreratzea. Beraz, izero pentsu gara, etorkizunari begira, enpresak ere eta konturatzen ari direlako zein garrantzia duen teknologiaren esparru honek. Baina askotan, gerotzen duen bezala, momenturik edo puntakoenera ikizten garenean agur esan gara dago. Eta beraz, aguraren ordu erikirenez, Arantza Zubi aurre, eskerrik asko, gurekin izatagatik, eta Mikel Navarro zuri ere eskerrak. Eskerrazuei eta entzule guztia. Eta eskerrak zeuei erai, herri erratiko entzule hori gurekin izateagatik, gaurko egun honetan. Indikadore teknologikoen inguruko datu edo informazio gehiago izango ote duzute orain, ziurazki baiet, gure ekonomia nolakoa den, nondik nola jo edo jo dezaken etorkizunean, ziurazki ere bai jakingo duzute apurtxo bat gehiago, gure eusko ikaskuntzako bi partaide hauei esker Arantza Zubi aurre eta Mikel Navarrori esker biak dugun bezala eta arezkien izan dugun bezala Esteko ekonomia irakasleak izan. Beraz, eta besterik gabe, ondo izan, eskerrak, esker mila gurekin izateagatik eta bezidotala, horren arte.